izango zen erreformaren puntu garrantzitsuenetariko bat. Hau da, kaleratzea batetik errezto egiten da pilo bat, zen eta administratibo pilo bat kendu egiten da, eta ero gainera soldata, tramitazio soldatak eta desagertu egiten dira, eta orduan, azuzte, erreztasun gehiago ematen zaizkio enpresariari. Gero, bestetik ere, ereak pilo bat erreztu egiten dira, orain arte ez oikoak izan behar ziren, ja, oiko bihurtzen ari ziren, eta bueno, orain jazertarako mantendu traba administratibo hori, ezta. Orduan, besterik gabe, enpresariak zeukan trabatu hori negoziatzeko, soldatak negoziatzeko, ja, gainetik endo egiten da. Gainera, ereak implementatu daitezke erraztasun handiz administrazio publikoetan. Administrazio publikoetan, aitzakia izan da, galerak ez dira izango, baina bai presupuesto falta edo. Orduan, horri egiten baldin badugu, ematen nahi diren murrizketak administrazio publikoetan, pues, ereak bermatuta daude administrazio publikoetan. Eta gero, pues, beste neurri bat kaleratzeko neurri, bueno, kaleratzeko arrestasun handiak ematen duten neurria da, absentismoa gatik izan daitezken, edo ematen diren, bestelako aukera, ez da, asko zeret, modu errezagoan gelditzen dira, eta gainera hilabete batzu barru ere mutu ahi emango zaizkie erreztasun baino, ez barkatu, botere gehiago jarri peroi egiteko eta gehiago sakatzeko. Kontratazioa, zertatik batxe errezagoa dimana, kontratazioa era askotxere prekariagoan egiteko, eta tioa dago, egitekorrera. Batetik, enpresa txiki eta ertainetan, Euskal Herrian eneko laro egiten mezortzia izan daitezkeen enpresetan, urte beteko probaldia esartzen da, inolako zentzuri gabe. Urte beteko zaitezke proban taberna batean, eta inolako kalte ordaini gabe, kaleratzeko aukerak. Gero ere, prestakuntza deitzen den kontratua ere, orokortzeko erreztasun ikaragarriak. Horren, urte batetik urterako tartea aplikatu daiteke langile bati, eta langile berari ere, igurteko teoria metuta, enpresa berean bertan ere, berriro beste formazio kontratu bat egin, beste lanpostu baterako, beste kategoria baterako, egin da dioke. Pero gainera hartzen da, gutxireko soldata eta profesionala, erretzen bezala, edeko irretan lehen gurtzean, da eguneko larroita gozta bigarren eta irugarren urtetan, eta horrek suposatzen du, adibidez, aurten izan zitekeela lehenengo kontratua, lehenengo urteko kontratua, laurogei euro kobratu alizatea, eta bigarren da hirugarren urtean 510 euro kobratu alizatea, eta gero berriro salden esan dudana. Berri egin zute beste formazio kontratu bat, eta berriro 30 urte bete arte, miserio kobratzen bai. Gero, ETTI, ematen zai ere, ahalmena, hiera batekoa, erabat pribatuzak izan da batetik, enplegu zerbitzua, eta bestetik horrein arte NEMEK eta lanbide eraman izan duten kontrol administratiboa hori ere desagertu egiten da, eta horre suportatzen zakeena enplegu beretzean eta trapa de barca zirea. Bueno, hainbat, hainbeste arreztasuna ematen zaizkio enpresariari, eta lehen nahi bat ez dudana da, behin-behineko kontratuak mugarik gabe kateatu egitezkela, ez da. Gero, lanaldi partzialeak, ere, lanaldi partzialetan markatu, ordu estrak, inarko zentzulik gabe, aplikatu egitezke, kanizatarako den lanaldi partziala, ez da. Baina, bueno, hor, igual, oso puntu inportatena eta karamelo gozo-gozoa izan daitekena enpresari itza da, malgutasuna, enpresariaren esku, malgutasunaren kudeak eta enpresariaren esku gelditzen da lehurri hondi batean, ia langileekin, langileen, ordezkariekin negoziatu gabe. Batetik, talde profesionaletan antolatzen dira, maileak edo, bueno, maileak desagertu dira, talde profesionaletan antolatzen dira. Beraz, langile bat basatu daiteke, lanpostu batetik bestera titulazioa izan bakarrik muga, bat ere, ordeizari komplementari hori gabe. Gero, lanaldia beste akordiorik ez baldin badago konbeniozan, uneko postera nio mugatu ezak alde batez, alde bakarrez, enpresaria. Eta kontratuaren beraren lanaldianen luzera ere, uneko amaretik uneko iruriko eta amarrera, malgutu ezak enpresaria, akordiorik ezea.
langileak ere susmagarri izan baldin bagara orain arte eta beti susmopean ibili baldin bagara, lehen aipatu dudan, ezta? Bajak eta hartzeko garaian, ba, mutuak nola ibiltzen diren kontrolatzen hori handitu egiten da, eta susmagarri gara langabe garenean ere. Hau da, prestazioa jasotzeko baldintzak asko zer gehiago ustutu egiten dira, eta baina prestazioa beraiek ere mugatu egiten dira. Esaten du gobernuak, ez zuzenen neurri komendirela lan asotzeko, baina ez zuzen ere, enpresariari gero ematen zaizkio errestasunak, denbora, digo, prestazioak kobratzen ari den langabetua kontratatzeko prestazioik gabe dagoena, baino, hori horria, norbait ez duretan dabil. Erreformaren beste ardatz bat edo ardatz nagusienetarikoa da negoziazio kolektiboaren eskubidea urratu egiten dela, goitik bera, iaia eskubidea desagertu egiten dela esango egin bere. Lehen etxe egiten da enpresako hitzarmena, hitzarmen sektorialaren gainetik. Hitzarmen sektoriala da, borroka kolektiboak egiteko, ganillo daukagun tresna garrantzitsuen entrikoa. Orduan, edo doakazu ja enpresako hitzarmena, edo paten zara ja estatuko lan hitzarmenetara, oso berme gutxi dauzkatenak, edo dia hortik batez zara langien estatutura, gero eta debalatuagoa dagoena bai. Erreztu egiten da, hortaz aparte, ez aplikatzea. Hale, enpresaridea zaitasun ekonomikoa baldin baitu hiru hilabetekoa den, horri horra definitze dute zaitasun ekonomikoak, hiru hilabetetan zaitasun ekonomikoak edukitzea, alde bakarrez, aldaketak egiteko aukera ematen dizkio dekretu reforma hori. Aldaketak soldatetan, aldaketak lanaldian, aldaketak jornadan, ez dakit zer gehiago gelditzen den orduan, negoziazio kolektiboan. Gainera, beste elementu bat sartzen du, ultraaktibitatearen dela nola bitartzeko bat konbenio bat amaitzen denean, ba, autoprorrogatu egiten dela, ba, orduan ematen du bi urteko epe bat, eta hori negoziazio hori egonez baldin bada, bertan bera gelditzeko, aukera ematen dio, enpresariari. Bertan bera, eta horrekoan, etzen dut zara, konbini hori gabe. Bari bai dela, egoera larri-larria. Horrekoan, horren guztiarekin ze balorazioa edo ze ondorio estatzen dugu, batetik, gobernuak eman diola patronalari, eman dizkiola tresna guztiak, eman dizkiola patronalari, bestetik, zeuzkan tresna apurrak edo administrazio kontrola apurrak langileentzako eta langileen ordezkarientzako kendu egiten dizkigu, eta azkenik botere politikoa eta administrazioa joko zelaitik alde egiten duela. Eta uzten dituela langileak, inolako tresnarik gabe, tresna pilo bat dagoen, enpresariaren eskutan.